Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, gaurkoan hiru elkarrizketa izango ditugu programatuta. Alde batetik Xabi etorriko da Beltza Weekend jaialdiari buruz hitz egitera, bestetik Tasio eta Garaz etorriko dira Ez dago Hilda Fest jaialdiari buruz hitz egitera, eta azkenik Arantza Ibarrarekin hitz egingo dugu, eltsenetako kolaboratzailea, azken aldiko estreinaldiei buruz, baina oraingoan hasi gaitezke beti bezala gaurko eguneko edukiekin. Goazen gaurko eguneko efemerideak ezagutzera. Gaurko egunean, 1903 garren urteko irailaren 13an, Claudette Colbert, aktore frantsesa, Sucedió una noche filmeko protagonista jaio egin zen. Urte batzuk geroago, 1985an, Japonian, Super Mario Bros. Mundu osoan zehar ospetsua den bideojokoa merkaturatu zen. Asteburu honetarako agenda errepasatuko dugu oraingoan. Gaurko egunean, Zentral Antzokian Beltza Weekend jaialdiaren edizioa izanen da, arratsalde gaueko 9:00 sarrerak 22 euro kostatuko ditu eta lehiatilan hartuz gero 24 euro. Gaur gauean ere Antxengo jaiak egongo dira Txosnagunean, gaueko 10:30 aurrera eta sarrera libre izango da. Eta azkenik igandean, Atarrabiako udaletxe plazan Iruin herria dantza birak dantza ikuskizuna emanen du eguerdiko 12:30 eta sarrera libre izango da. Gaurko eguneko komunikabideen azal nagusiak aztertuko ditugu oraingo honetan. Diario de Navarrako azalarekin hasiko gara, legealdiko lehen parlamentuko plenoan Txibitek eta Esparzak euren haustura agerian utzi dutela azpimarratzen du egunkariak bere titular nagusian. Alboko albistean, iruindar bat Malasian auto-istripu batean hil egin dela nabarmentzen du egunkariak ere. Argazki nagusian berriz, ekialdean egondako uholdeen irudia ageri da azal nagusian, eta beko albisteetan, Sánchezek Iglesiasen proba moduko koalizio gobernuaren eskaintza ukatu egin du, eta azkenik Nafarroan 6.296 pertsona aurkeztuko dira zeladoare posturako dauden egun lan postura. Diario de Noticiaseko portadarekin oraingoan, Navarra Sumak plenoan bere konfrontazio estrategia zabaldu egin duela azaltzen du egunkariak bere titular nagusian. Alboko albisteetan, iruindar bat Malasian autoistripo batean hil dela zehazten du egunkariak. Bestalde, defentsak Ezkaban kuarteletik tontorrera aurrikusia zegoen harresia zuzendu egin du. Bestalde, Navarra Sumak Iruñeko eta eskualdeko zaborra Tuterara eramatea planteatu egin du. Argazki nagusian berriz, Tafallan zauritutako gazte eta bere salbatzailearen irudia ageri da. Ezkerreko albistetan, Miguel Flaño kirol zuzendaritzaren parte dela azaltzen du egunkariak. Valladolid taldeak sarrera eta nana exigitu du partidura sartu ahal izateko. Azkenik, Kern Farmak Nafarroako txirrindula talde berria babestuko du. Eskuineko albisteetan berriz, gobernuak abusuen biktimei eskaini die bitartekari bezala aritzea Elizaren aurrean. Sánchezek Iglesiasen probazko koalizioaren eskaintza errefusatu du. Bestetik, Barondeleik mendabian 15 milioi inbertituko dituela zehazten du egunkariak. Eta azkenik, Jon Barberena bertsolari eta poeta hil egin dela azaltzen du egunkariak. Gara egunkariko azala aztertuko dugu orain, ertzaintzak Vox defendatzeko foamezko 371 bala jaurti zituela salatzen du Garak bere titular nagusian. Alboko albistean, Alemania Europar Batasuneko ekonomiarik handiena atzerapenean sartuko dela azaltzen du egunkariak. Argazki nagusian berriz,
TMLA Euskal Herri Burujaberako ideien laborategian hartutako instantanea ageri da, non Ortuzar, Otegi eta Rodriguez elkarrekin ageri dira. Beste albistetan, Gazako okupazio eta mehatxuak Israelgo hauteskundeak markatu dituztela zehazten du medioak, eta azkenik, korrupzio delituagatik Frantziako Asanbladako presidentea inputatu dutela azaltzen du egunkariak. Berria egunkariko portada azalduko dugu oraingoan, bere titular nagusiak dioenez, gobernuei gastu publikoa igotzeko eskatu die Dragik atzeraldia saihesteko. Argazki nagusian, Real Arena estadioren irudia ageri da larunbatean ateak irekiko baititu. Beste albistetan, Telesfora Monzon laborategia aurkeztu egin dutela azaltzen du berriak. Bestalde, Jon Barberena poeta eta bertsolariaren heriotzaren berri eman du egunkariak ere. Silvia Triguerosek Tour des Gants ultratraila bigarrenez irabazi duela azpimarratzen du berriak. Eta azkenik, Espainiako 6.500 agentek soldataz gain, hilean 630 euro kobratzen dituztela zehaztu du komunikabideak. Euskal Herria Irratiko azalarekin amaituko dugu, txupinazoan ikurrina zabaltzeagatik gutxienez 6 gazteri 601 euroko isun bana ezarri dietela salatzen du irratiak bere webguneko titular nagusian. Bestalde, ezkaba esitzeko proiektua defentsak erretiratu egin duela azaltzen du ere, eta azkenik, lesakan eiza postu bat Cromlech baten gainean eraiki dutela zehazten du medioak bere webguneko azalean. Gaurko eguneko albisteak azalduko ditugu eta zizur nagusiko albisteekin hasiko gara. 2018an jaiotako haurrei jaiotako zapia ipini zaie. Zizur nagusiko jaien hasirarekin batera, Jon Gondan, zizur nagusiko alkateak eta Udal Korporazioko kideek 2018an jaiotako haurrei zapi banaketa egin zieten asteazkeneko egunean. 3. urtez egiten den aktua da honako hau herriko jaien hasieraren atarian. 36 haur inguruk jaso duten asteazkenean bere herriko jaietako lehen zapia haurrak nagusi diren akto batean. Eta beste albistetan, haur eta gazteentzako inguru abentura rokodromo eta ohe elastikoekin. Gaurko eguneko arratsaldean herriko gazte eta umeentzako rokodromo eta ohe elastikoak egonen dira Kulturetxeko plazan. Atxaldeko 5:00-etatik 8:00 arte irango du aktibitate honek, gerturatu nahi duen edonorrentzat. Jarraian, kale jira egonen da herrian zehar, delirium txarangarekin eta 7:00 txikientzako entziorra programatuta dago gurpildun zezenkoekin Idoia plazan. Gauerako kontzertuak programatuta daude herrian zehar, bandada talderekin eta DJ anitzekin. Atarrabiako albisteetara pasako gara oraingoan, gazte antzerki tailerra antolatu dute 2019-2020 kurtsorako. 12 eta 17 urte bitarteko gaztei zuzendutako tailerra da honako hau, 2 taldeetan banatuko da, gaztelaniazko eta euskarazkoren artean. Lehena urriaren 10-etik maiatzaren 9 arte irango du, ostegunetan izanen da, atxaldeko 6:00-etatik 8:00 arte. Bigarrena berriz, urriaren 4-etik maiatzaren 9 arte uranen du, eta ostiraletan emanen da, atxaldeko 7:00-etatik 9 arte. Izen ematea eta ordainketak irailaren 27 baino lehen egin beharko dira Atarrabiako gaztelekuan. Atarrabiako aurtengo jaien txupinazoan nork jaurtiko duen bozkatzeko epea amaitzear dago. Aurtengo jaietako hasierari emanen dion hautagaia aukeratzeko epea datorren irailaren 15 igandean amaituko da. Klub Ziklista Beiabes Atarrabiako voluntarioen taldea eta Kareka luze dira aurtengo hautagaiak, herriko jendeak jadanik bozkatzen ari dituen hautagaiak. Botoa eman ahal izateko ezinbestekoa da Atarrabian errodoturik egotea eta nana, pasaportea edota egoitza txartela aurkeztea. Hautagaiak bozkatu ahal izateko Atarrabiako udalaren webgunean esteka bat zintzilikatuta dago datu guztiak emateko. Tiebaseko kontuetara pasako gara oraingoan, Tiebaseko herriak gaur hasiko ditu bere herriko jaiak. Arratsaldeko 5:00 jaurtiko den txupinazorekin hasiko dira Tiebaseko herriko jaiak. Jarraian, 2018 eta 2019 jaiotako aurrei herriko jaien zapia banatu egingo zaie. Goizetik egon dira jaiak hasten herritarrek kalderetea eta joareroa prestatzen. Arratsaldean zehar kontzertuak eta afaria egonen da herriko jendearentzat. Irailaren 16 arte elzatuko dira Tiebas herriko jaiak, non programazio guztia herriko udalaren webgunean kontsultatu daiteke. Iruñeko albisteekin amaituko dugu gaurko albistegia. Iruñeko udalak omenaldia egin dio hil berri den Iñaki Astondoa,
Los Iruñako taldeko kideari. Iruñako udalak xafla bat jarri zuen atzo goizean New Yorken otsailean hildako Los Iruñako taldeko abeslaria Iñaki Astondoaren omenez. Xafla San Francisco kalearen 32an jarri dute. Etxe honetan jaio eta bizi izan zen Iñaki Astondoa Los Iruñako musikari ospetsua leyendarekin. Iruñeko alkate Enrique Maia eta musikarien alargun Willy Vázquez aritu dira ekitaldiaren buru, eta jakin batera izan dira udalbatzako beste kide batzuk, Kike Los Arcos, bizirik dagoen taldeko kide bakarra eta Astondoaren adiskide zein senideek. Bustintxuriko txistulari taldeak jaurtiko du gaur auzoko jaiei hasiera emango dion txupinazoa. Arratsaldeko 7etan jaurtiko dute txistulariek txupinazoa auzoko jaiei hasiera emanez, non erraldoi txiki bikote berri batekin kontatuko duen eta gurpildun zezen talde batekin. Auzoko talde kulturalen kale jirak auzokideak eramanen ditu txupinazo jaurtiketara eta ondoren erraldoi, batukada, trikiak eta dantzak bezalako aktibitateak egonen dira jaiei hasiera emateko. Ta azkenik, EH Bilduk udal ordenantza bat aurkeztu du apustu etxeak erregulatzeko. Iruñean apustu etxeen ugaritze deigarria dela eta honek suposatzen dituen ondorengoak ikusita, EH Bildu alderdiak udal ordenantza proposamena aurkeztu egin du hirian etxe apustuak eta joko lokalak erregulatzeko eta ludopatia saihesteko. Urbanismo guneko datuak aztertuta alderdiak adierazi duenez, hirian 28 joko saloi daudela eta beste 13 apustu etxeko lizentziekin osotara aktibitate honetara dedikatzen diren 51 lokal daude Iruñean. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina, ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta ure zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina. Magazinaren bigarren partera iritsi gara eta oraingoan gaurko eguneko 3 elkarrizketei paso emanen diegu. Arratsalde on guztioi, gure gaurko lehenengo gonbidatua Xabier da, Beltza Weekend jaialdiko antolatzailea eta jaialdi honen inguruan hitz egitera etorri da. Arratsalde on, Xabi. Arratsalde on. Zer moduz? Oso ongi. Ja jaialdiarekin hor preparatiboak egiten egongo zarete, ezta? Bueno, preparatiboak egiten eta ja hasita jaialdia, bai, programazio kulturala, zine zikloarekin bukatu genuen, aurten egin dugu hori Nafarroako filmotekarekin batera. Badago baita ere erakusketa, kuadro erakusketa, margo erakusketa Kondestablen, eta atzo ja hasi ginen kontzertuekin, lehendabiziko kontzertua, Media Luna, Las Casetes, eta gero baita ere egin genuen pintxaldia, musika beltzana, eta oso pozik, Media Luna Media Lunako kanpoaldea lepo zegoen, hortaz ezin hobeto, hirugarren Beltza Weekend jaialdiaren 3. edizioari ekiteko. Jaialdi hau ezagutzen ez duen jendearentzako, nola definituko zenuke jaialdi hau? Bai, bada musika beltzan espezializatutako jaialdia. Eta musika beltza diogunean hartzen dugu espektro zabala eta hori da gure asmoa. Orduan hor sartzen dugu soula, rhythm and bluesa, musika jamaikarra, ska, rocksteady eta unibertso hori. Baina baita jazza, baita ere sartzen alda bugalua, sartzen alda funk pixka bat. Orduan, espektro horren barruan, inkluso rock and rolla azken finean da musika beltzatik
Rhythm and Bluesatik datorren musika, hortaz baita ere rock and rolla. Horten ez dago rock and rollik, baina beste edizioetan izan dugu, orduan espektro zabal bat publikoan hitzarako, eta hori da Beltza Weekend. Eta nola sortu zen jaialdia antolatzen ideia? Gu musikazalea gara eta bizitza osoan sartuta ibili gara musikaren munduan eta bereziki zalea gara musika beltzanak. Orduan geneukan egina duela urte batzuk Gautxoriak Soul Club kluba, gero elkarte bihurtu zena jaialdia egiteko eta 2015ean ikusi genuen giro zegoela zerbait handiagoa egiteko eta hasi ginen mugitzen eta zergatik ez dugu egiten beltza musikan oinarritutako jaialdi, baina jaialdi importante bat Iruñan, txikia, baina importantea bere koherentzia, bere mamian eta giroa ikusi genuen Iruñan, hori bultzatzeko eta animatu ginen eta 2017 urtean egin genuen lehendabiziko Beltza Weekend jaialdia. Eta norekin aritu zarete urte hauetan zehar aurrera eramateko? Norekin, barkatu? Aritu zarete elkarlanean, udalarekin, salaren batekin? Alde batetik antolatzailea gara Gautxoria, edo motorea da Gautxoriak Soul Cluba, eta egiten dugu jaialdia eta antolatzen dugu Zentral aretoarekin elkarlanean. Guk aurkeztu genion Zentrali gure proiektua, Zentralek oso ongi ikusi zuen, harrera oso ona eduki zuen, eta nolabait esateko egiten dugu elkarrekin, sozioa gara honetan. Eta gero joan ginen Iruñeko udalera. Eta Iruñeko udalean oso ongi hartu gintuzten, eta ez du antolatzen Iruñeko udalak, baina Iruñeko udalak ordutik laguntzen gaitu subentzio txiki batekin. Eta gero antolaketa, gero patrozinadoreak ditugu, eta gauza guztiak zerbezak, komunikabideak, eta lan hori. Eta hori guztiarekin egiten dugu jaialdia. Osongi, komentatu duzun bezala, hau 3. edizioa da, zer moduz joan ziren aurreko edizioak, arrakasta izan zuten? Bai, lehendabiziko ediziotik ja ikusi genuen, bazegoela publiko bat, eta gainera oso esker onekoa, eta esaten ziguten, ez ongi, ekarri duzutela eta animatu zaretela olako gauza bat egitera Iruñan, tradizionalki badakizu Iruña dela oso rockeroa, edo behintzat badirudi bakarrik dagoela rock klase bat, eta ez, Iruña oso anitza da, oso hiri musikala da, kultura musikala handia dago, bai rockean, esan dudan rockean, baina baita ere rock and roll, igual vintage edo zaharragoan, musika jamaikarrean, musika beltzean, garajean, popan baita ere, hortaz badago kultura bat, badago zera bat Iruñen, egiten duena hiria. Eta galdu naiz pixka bat honekin zure galderaren hori. Lasai. Esan dizute edizio horiek arrakastatsuak izan zirela, jende animatu zela. Hori da, hori. Eta horri jarrekin, esan nahi nuen hori, publikoak oso ongi hartu duela, izan zen arrakastatsua lehendabizikoa, bigarrena baita ere, eta aurtengoa, zifrak ikusita orain arte saldu dugunarekin eta hori, nik uste dut izan behar dela potenteena. Esan behar nizun, atzo hasi zela jaialdia, doako kontzertu batekin, baina justo gaur eta biharko egunetarako sarrerak edo zibarko direla, eta kontigu zu pixka bat ere, egun hauetan zehar, zein taldek joko dute? Gaur daukagu, gaur gauean daukagu Areta Soul Divas, and the Silverbacks taldea, eta Royelis, artista jamaikarra. Orduan hasiko dira Areta Soul Divas and the Silverbacksek, 9:30 puntual, hortaz puntual hasiko da 9:30, eta Areta Soul Divasek egiten dutena da, omenaldi bat, gorazarre egiten diote Areta Franklin abeslariari. Justo
Iaz, abuztuaren 16an hil zen, Aretha Franklin, eta orduan da Madrid Negroren produkzio bat, eta bueno, ikusi dugu nola urtebete justo pasa den bere heriotzaren urteurrenean, ikusi genuen polita izaten altzela ekartzea olako espektakulo bat Aretha Franklini soularen erreginari gorazarre egiten diona, eta joko dituzte Aretha Franklinen errepertorioko besti sonatuenak, ez dakit zer, izan behar da oso kontzertu polita, eta kontzertu honekin baita ere, lehen esan dizut, festivala oso espezializatua dela, baina baita ere, irekina izan dugu, espektro hori, igual, ekarriz, artista, kontzertu bat, soularekin igual horren ohituta ez dagoen jendea erakartzeko, ez? Aretha Franklin enorkeztu ezagutzen, nik uste dut jendea ari dela eratzuten horri, eta gu nahi dugu baitaren musika biltzera jendea ekarri, hori da gure asmoa baitare festivalarekin, eta kontzertu honekin ere asmo hori bete nahi genuen, ez? Eta ikusiko dugu, baina printzipioz atera behar da oso ongi, eta gaur zentralaretoa izan behar du betekada importantea guztiz betetzen ez bada, barkatu. Eta gero Roy Ellis. Roy Ellis da Jamaikako klasiko bat, ez bakarrik klasikoa, baizik eta dator 60ko hamarkadatik, 1989an atera zuen bere Simarip taldearekin Skinhead Moonstomp diskoa, oraindik ere inoiz deskatalogatu ez dena, eta saltzen dena, eta klasikoa, mitikoa, Roy Ellis, gaur egun garaiko artisten artean oso sasoiko dago eta goi-goian dago, hortaz Jamaikako musikaren zaleentzako, baina ez bakarrik, izan behar da, bukatuko dugu gaua berarekin, eta kriston festa espero da, hortaz dena gomidatuta. Osongi. Zaila izan da, programazioa antolatzerako orduan artista internazionalekin zita lortzea, zeren azken finean, igual errazago da estatuan edo Euskal Herrian zehar dauden taldeak errazago gerturatzea, baina, klaro, estatuatuak edo Ingalaterraz dakiteko artistak zailagoak dira, ez da? Hori da. Bueno, festivalaren bokazioa da nazioarteko artistak ekartzearena, orduan, hor daukagu adibidez zentralaretoa. Eta zentralaretoa, bukina egiteko eta hori, bera arduratzen da gestio guzti horiek egiteaz, ez. Eta, karo, guretzako oso ongi dago, guk egiten dugu festivalaren edo programazioa aurkeztun dugu, eta, gero, negoziatu behar da artistekin, hitz egin behar da beraiekin, datak edo libreak dituzten edo ez, biran dagoen edo ez, adibidez, Lee Fields, nola harrapatu dugu. Lee Fields da larun batean joko duena, itxiko du jaialdia, musikari dagokionez, eta da, soularen barruan, gaur egun, topa, goi-goian dago, ez? Orduan, biran zegoen Europatik, eta harrapatu aldu izan dugu. Beste nazin behar bada ez duzu estatu batuetatik ekarri, ez? Zure galderari erantzunez, ez, Europan zegoen, eta hor, egon gara, hori, biran dago, ez dakiz zer, guazen egitera, guazen galdetzera, prest legokeen Iruñera etortzeko, eta ez dakiz zer, eta lortu dugu. Baina, gauza hauek musikan asko gertatzen dira. Edo bestenaz ekartzen baduzu artista bat, gero egiten du bira bat Europatik, baita ere, orduan, gauza horiek dira pixka bat musikaren unibertso edo negozio honetan, guk ez dugu egiten negozioa, gu gara gautxoria, gara irabazi asmori gabeko elkartea, hortaz guk hemendik ez dugu ez da xox bat ere, ez diztrin bat ere ateratzen, baina musikaren negozioa horrela da, eta orduan harrapatzen duzu biran, Europatik dagoela eta ekartzen duzu Iruñera, oso ongi egon da, ze konten gauden, ekarri ahal izan dugulako munduko top bat. Primeran, benetan. Bai. Komentatu duzu, sarrerak jendeak erostena egon dela eta ikusten duzutenez, arrakasta egongo dela, hala ere, oraindik ere, sarreraren bat gelditzen da interesatuentzat? Bai, badaude, baina, nik
ikusten orain saio hau ikusten ari denari eta interesa duenari, aipatuko nioke, ez lokartzeko. Benetan, egia esateko ari da oso azkar erosten internet bidez, eta gero bono fisikoa baita ere, baina horiek ja erretiratu ditugu, eta orduan ditugu bi egunetarako bonoa, 52 eurotan, aurrez erosita, takilan pixko bat garestiagoa da, edo eguneko sarrerak, ostiralerako eta larun baterako, baina diodana oso gizatzen dira, hortaz animatu, eta gero 25 urtetik beherakoentzat, eta hau da nobedadea egin duguna aurten, jarri dugu bonoa, bonoak erosten aldira baita ere takilan. 25 urteko berakoentzat bono bat bi kontzertuetarako 25 eurotan. Zertarako, animatzeko jende gaztea baita ere kontzertuetara eta jaialdietara etortzeko. Eta egia esateko iniziatiba arrakasta handia izan duela, eta 25 urtetik berako publiko multzo bat etorriko da, eta oso pozik gaude horrekin, horrela laguntzen dugu baita ere ikasleak, edo lan prekarizatuetan daudenak, edo nik zer dakit, langabezian daudenak. Pixka laguntza hori musika beltza gustatzen zaienei etortzeko jaialdira. Eskertzekoa da bai. Esan bezala, 3. edizioa da hau, baina ikusten duzue Nafarroatik kanpo ezaguna den jaialdia bihurtzen ari dela honako hau? Bai, gu ditugu bi hildo edo bi asmo. Bata Nafarroan eta Euskal Herrian oro har ezaguna egitea, eta Iruña eta bereziki Nafarroaren barruan iruindarrek har dezatela jaialdia gauza bat berezkoa bezala, osea bere egitea jaialdia, hori da asmo bat. Eta beste asmoa da ez dakit, estatutik, Europa maila pixka zailagoa, baina Frantziatik badatoz jaialdira, jendea badator, ez jende asko, baina badator, iparraldetik noski, baina hori biltzen dugu Euskal Herri barruan, eta estatutik, Madrildik, Levantetik, ez dakit, Zaragozatik, Logroñotik, Asturiasetik, jendea badator. Inkluso leku urrunagoetatik ere bai, alderatetik nahi dugu zabaldu egitea festival bat, ezaguna izatea ez bakarrik Nafarroan, baizik eta estatu mailan baita ere, eta poliki-poliki, ez da ere kezkatzen gaituen gauza bat, baina ezaguna egiten ari da poliki-poliki eta hitz egiten ari da jaialdia, hortaz, aber zer gertatzen den, baina Ikusiko dugu, bai. Ikusiko dugu. Ja pixkat elkarrizketari amaiera emateagatik, zeo zer gehiago komentatu nahiko zenuke? Animatzea jendea etortzera, eta gero bai aipatu nahiko nuke gauzatxo bat eginen duguna larun batean, eta da aurrentzako espektakulu bat. Izan da larun batean, eguerdiko 12etan, Kondestablen, eta aterako da Braulia erraldoia. Eta, protokolotik kanpo gustatzen zaio musika, nola musika soula den eta rhythm and bluesa den, aurrei, izan da ikuskizun familiarra, eskainiko die, eta jarriko die musika, eta, elkar interaktuatuko du aurrekin, eta oso gauza berezia doakoa, hori larun bat eguerdian, eta Bermutaren orduan, ordu batetan, kontzertua The All Nighters taldearekin, Caballo Blancon, zaldi zuriaren ostatuan, baita ere doan, larun batean, eta gero gaueko kontzertuak. Hori aipatu nahiko nuke. Erudi biharko egunerako plan oso ona daukatela iruindarrek, eta espero dugu jaialdiak arrakasta izatea, eta beste jaialdira joaten ez dinenek alternatibak hauek ere dituzte disfrutatzeko. Hori da. Bueno, Xabi, plazer bat izan da zurekin hitz egitea, espero dugu dena ondo ateratzea, eta beste nometetan elkarre ikusten gara. Nahi duzuenean, oso gustora nago naiz, horta nahi duzutenean, eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Hay un nuevo agente en la ciudad.
Su nombre es Francisco Javier, pero todos y todas le llaman The Black Foral. ¡Policía foral! ¡Manos arriba! Más navarro que el Pacharán. ¡Esto no es Pacharán! ¡Es licor de entrina! ¿Pero qué hace, Jambo? Más bruto que un arao. Deberá resolver un caso que te dejará más helada que una noche sin chaquetica. ¿Qué tenemos? Pues parece que empezó pinchando rock radical vasco y acabó con rancheras. Con Markel Cooper, ganador de un premio de la Academia por Tasio 2, la venganza del carbón. Aitor Callahan en el papel de Vinagre. Vigílalo, que no escape. De los creadores del aclamado thriller ¿Qué coño? Peregrinas mutantes en San Nicolás. Y con la colaboración especial de Soy Zubiri, Serafín Zubiri. Todo esto es la música. ¿Quién te envía? Belcha Week. Ya llega. Desde Navarra al mundo. Mañana quiero aquí a The Black Foral vivo o muerto. Sí, señora. Que usted mande. La operación Belcha Weekend sigue en marcha y nadie podrá detenerla. The Black Foral. Estreno 12, 13 y 14 de septiembre en Sala Central. Arratsaldeon berriz ere, oraingoan Taso eta Garazi daukagu gurekin, ez dago Isla Fest jaialdiari buruz hitz egitera datoz eta beraiekin hasiko dugu elkarrizketa. Kaixo bikote? Opa. Zer moduz? Ondo. Igual pixkat urduri telebistan egoteagatik. Bai, dexente. Bueno, normala den bezala, baina, bueno, azkenean zuek dakizuen gai bati buruz hitz egitera zatozte, orduan erosoago sentitu altzarete. Bai. Jendeak ezagutzeko pixkat konta iguzu zer da ez dago Hilda Fest jaialdi hau zertan datza? Bueno, ez dago Hilda Fest jaialdia dator gehien bat, azken aldian gaztetxeen aurka egon diren oldarraldi honek eragin dituen isun eta dena delako, isun ekonomiko gehien bat hauen aurrean nola baiteko musika estenatik, Iruñerriako estena musikaletik, elkartasun keinu bezala, gehien bat dator etekin ekonomiko hori pixka bat arintze bidera, estena musikaletik elkartasun keinu hori baluzatzeko. Gehien bat alde horretatik. Horretarako kolektibo bat osatu izan duzute, ezta? Jaialdi hau aurrera eramateko? Bai, kolektiboa da ez dago Hilda, eta hortik atera zen ezaitu zugu bakarrik utziko kanpaina, eta hori izan da festia antolatu dugu da. Eta nola elkartu zineten hainbat kolektibo auzoetako edo musika taldeetako kolektiboak elkartu zineten aurrera eramateko? Egia esan EDH kolektiboa, ez dago Hilda kolektiboa sortzen da, eta sortu denetik agian kalera begira egin dugun lehenengo ekimena hau izango da. Baina lehenengo dator kolektiboa eta gero kanpaina bera hau. Orduan, ez dakienarentzat ez dago Hilda kolektiboa osatzen dugu, bai musika taldeetan ari diren edo aritu izan diren kideekin, baita irrati libretako esateriekin, bizkat estena osatzen dugun hainbat pertsonen elkartzearekin. Gehien bat, estena bera
auspotzearen helburuarekin, sustatze, beti egon da nahiko zigortua, eta estena nahi dugun estena antikomertzial hau traba asko ditu, musikaren merkantilizazioarekin, baita musikaz etekin ekonomikoa atera nahi duten zenbait esparru eta individuekin, orduan gure helburua da estena hori babestea eta guk geuk gurea eginez aurrera ateratzea. Bai kontzertuak egite aldera, bai taldeek dituzten beharren azpiegiturak lortze aldera, eta baita ekoizpenak eta, lan asko dago, ideia asko buruan, helburu asko, baina pixkanaka, eta kalera begira edo zea begira, hau izan da egin dugun lehenengo ekimena. Oso ongi. Horretarako hainbat hilabeteetan zehar, egon nintzen zarete, kanpaina aurrera emanez, zer motodako ekintzak egin dituzute honi arte? Orain arte ditugu boleto batzuk salgai, non egin dugu makrozozketa bat, non Euskal Herriko talde askok eman digute haien materiala. Daude CD-ak, biniloak, singelak, arropa, eta hori da zozketatzen dena. Egin dugu makrozozketa bat, atera ditugu 5.000 boleto, eta orain salgai daude Euskal Herriko hainbat puntutan. Eta hori izan zen ere, pixkat aurkezteko festia, eta festian egingo da zozketa. Oso ongi, eta urriaren 26 eta 27an prestatu duzute jaialdia, 25 eta 26an. Hemen Berriozarren, ez da? Berriozarren, Ilargi parkean. Eta zein talderekin adostu duzute konpromisoa? Ostiralean izango Rude Pride, Streetwise, Hexel, Zopilotes eta Unidad Alavesa. Eta larun batean, goizean izango txikienako Txanmagoa, gero bermutean Anderina Jolin, Bazkaria izanen dugu, eta gero gauean berriz ere, arratsaldean, Gurra eta Kitto, Azu, Dinamita, Erdoil eta El Sonido de la Metralla. Talde zabala azken finean, edorentzako guztuentzako. Norekin pientzarete kontaktuan edo jaialdi guzti hau voluntario moduan sortu den jaialdi izan da? Bai, esan bezala ez dagoela kolektibotik antolatu dugu. Egia esan guk ez dakit igual askok esperientzia dagoelako kontzertuak antolatzen eta baina bai guk gauk egin dugu ez. Berriozarko udalaren baimenarekin eta laguntzarekin. Baina, talde guztia kontaktatzeko guk gauk egin dugu, azkenean, sare zabala dugu eta guztion artean nola musikariak izatearen abantaila beste musika taldeak ezagutzea daen, hori kontaktu egin bitartez. Managerren beharrik gabe, lortu dugu kontzertu zabal. Eta txandak betetzeko, ibileko kolektibo batzuekin hitz egin dugu, edo lagunekin, edo beste talde batzuekin, edo azkenean hori txandak voluntariak dira ere. Oso ongi. Eta kontzertuak ikusteko sarrerak banatu dituzute, ezta? Edo banatzen ere zarete? Bai, salgai daude Herriko Tabernan, Ezpala Tabernan eta Aitzina Tabernan. Eta online ere erosi aldira. Oso ongi. 5 eurotan. Oso ongi. Eta esan duzuten bezala, jaialdi honen irabazi guztiak bideratuko dituzute Baimara Belas eta Errotxapeako gaztetxeko representu hori, ezta? Bai, guztiak. Bai, helburua hori baita, alde batetik helburua da ekonomikoa, baina isunak ordaintzeko eta dela kantitate nahiko handia, esan dezakegu zifra bat. 100.000 euro inguru, Marabiasetik eta Errotxapeatik, oraindik ez dakigu baina.
Eta nola ikusten dituzute errepesalatuak orain, nola sentitzen dira, edo nola ikusten duzute eraiekin izketan zaudetenean? Bai. Bueno, ekimen asko egiten ari dira, ez? Zentzu horretan, hau hainbat horietako bat da, ez? Badaude beste hainbeste ekimen edo etorriko direnak, esan bezala izunak kopurua oso handia da eta egin behar dira gauza pilo bat diru ateratzeko. Orduan, bai, eskertuak eta lanerako prest. Horrengo hilabeteetan egongo zarete lanean, segurazki beste mototako ekimenak antolatuko dituzte. Hor igual, Iruñerriko musikari taldei bultzada bat emanen zeniokete? Barkatu zituraz. Musikari talde gazteak ere igual egoera prekarioan bizi direnak, lehen komentatu zuten bezala. Igual ere talde hauei espazio bat edo kontzertu organizaturen bat egingo zeniekete bultzada bizkat emateko talde gaztei, adibidez? Momentu zabantolatu dugu, baina adibidez festia orkesteko egin genuen pasaren 6an, Aitzina Tabernan, Jagoiko eta Erre Zaharra, dela talde berri bat, sortu denaren egunean, sustai berriak, bada ja aurte pare bat edo, eta Tatxers, sortu berriak ere. Orduan azkenean, pixka bat ematen dugu aukera sortu berriak diren taldei, zer ginean musikan potentzial handia dago eta talde asko sortzen ari dira oraintxe bertan, eta beraiekin kontatzen dugu noski. Ja pixkat ere elkarrizketerean behiela ematagatik, beste zer komentatu nahiko zenukete, igual jende animatu kontzertua bertaratzera? Bai, noski, animatzea jendea etortzera, egongo direla sarrerak ere salgai takilan, eta hori, animatzera. Bai, hori, 5 eurotxo besterik ez dira talde kalitatezko taldeak ikusteko, 5 euro egun bakoitzean, eta giro aparte dago da, seguro. Saiatuko gara alik eta gune aske eta osasuntsu eta gozagarrien egiten, guztion artean, eta ere hemendik deia luzatzea jendeari izanez gero txandetan apuntatzeko, ezakit gurekin kontaktuan jar daitezke gure korreoan, edh@gmail.comen, edo gure sare sozialen bitartez, eta hori, guztion artean pixka bat guztia hau aurrera teatzen. Eta Urriak 17 izango dutela epaiketa Marabiaseko 22. Bale. Eta ere horretaraztea Errotxapeako gaztetxea desalojoaren arriskupean dagoela, eta hor da biltzatela erresistentzian, eta hemendik ere eszena musikala bera oso eskertua dagoela Iruñerrian Errotxapeako gaztetxea bezalako esparruarekin, izan ere okupatu zutenetik kriston kontzertuak egoteko aukera egon da, talde asko bere burua aurkeztu dute bertan eta agurra ere esan, eta pixka bat nolabait gaztetxen loraldiarekin batera ere eszena musikalak argitasun puntu bat ikusi zuen momentu horretan, orain desalojo arriskuarekin pixka bat iluntasunera bueltatze horri begira ere aldarrikatu nahi ditugu espazio hauek oso beharrezko eszena musikalaren osasunerako edo. Azkenean esparru aske hauek gaztetxeak musikaren aurrera egitearekin batera datozela, Euskal Herriko historian zehar ere. Orduan, hori, EDH-tik garrantzi hori ikusten dugunez, gehien bat esker hori eman nahi diogu holako espazioak defendatzen dituztenei. Espero dugu Iruñeak berriz ere argia ikustea datorren hilabeteetan, garai latzak datozen arren. Mi esker bikote egin duzuten elkarrizketagatik, espero dugu jaialdia aurrera eramatea, oso ongi joatea, eta aurrengo hilabeteetan lan ona egitea. Mi esker. Eskerrik asko.
Arratsaldeon berriz ere, oraingoan Arantzi Barra daukagu gurekin, etxenetako kolaboratzailea, eta azkenaldiko estrenaldi buruz eta beste hainbat kontui buruz egitera dator. Kaixo, zer moduz? Ondo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Uda eta oporrak eta, bukatu dira. Baina, bueno, zinerako garai honean, hasi gara sartzen. Ze udazkena etortzen denean, ematen du pelikula beste etortzen direla, eta udazkenatan eguan normalan izaten dira jaialdi eskoko gainera. Gainera, bai. Eta orduan, lehen hasiko gara batez ere estreinaldiei buruz hitz egiten, astebukaera honetako estreinaldiei buruz hitz egiten, eta lehenengoa da Sordo, deitzen dan filme bat. Alfonso Cortés Cabanillas Espainiarra da filmea, eta agertzen dira Asier Etxeandia, Aitor Luna, euskaldun asko agertzen dira, Hugo Silva, Marian Álvarez, Imanol Arias. Dago komiki baten oinarritua, David Muñozen komiki baten oinarritua, eta dauka pixka bat western kolore puntua. Asier Etxeandia, antifrankista, Maki eta frankistan arteko posgerrako hori, gerra, pixka bat agertzen da hor, eta ikusten da zelan, izenburuak esaten duen bezala, zelan protagonista gelditzen den gogorra. Orduan, gogorra gelditzen denean, zelan pixka bat gehiago kostatzen zaion konturatzea gertatzen diren gauzak, askotan. Gainera, pelikulan ikusten da asko soinuarekin jolasten, hori batean soinua dago, beste momentu batean soinua desagertzen da, zu egoteko bere protagonistaren barruan bezala, sentitzeko zerrez, eta askotan igual disparatzen, eskopetarekin disparatzen eta daude, baina bera, ezin du entzun, ikusi egin behar du, jakiteko zer gertatzen den, orduan, pixka bat, zailago, egiten zaio protagonistari, eta da, esaten den bezala, filme bat gogorra, oso gogorra, gai gogorra dauka, posgerrakoa, 1994an, eta orduan grabatu zuten Kantabrian, baina haranean suposatzen da dagoela grabatuta, nahiz eta Kantabrian grabatu. Badakizu beti zinean trampak asko egiten direla. Hau, Malagako jaialdiagatik gero hitz egingo dugu, batez ere gure jaialdi garrantzitsuenagatik hitz egingo dugu, baina Malagan egon zen filme hau. Da orduan baduzue ikusiko dugu, trailerra, guazen ikustera ber. ¿Ves esta bala? Guárdala. Y la próxima vez que te encuentres con uno de nosotros, piensa que la llevas en el bolsillo, no en la cabeza. Ahí está. Volvemos esa mierda. ¡Quieto! ¡Baja del caballo! ¿Dónde está Anselmo Rojas? ¿Qué se cree que estamos haciendo aquí? Cazar indios, sargento. He dicho que de mí depende. ¿A cuál de los dos va a fusilar? ¡Anselmo! ¡No puedes escapar! ¡Te acabaré encontrando! ¡Más!
itxura, argazkia eta komikiaren esentzia ematen du pixka batez daukala. Orduan, komikizaleak eta batez ere komiki ezagutzen dituztenak, ondo etorriko zaie ikustea pelikula hau ez, Sordo. Gero daukagu, joango gara Estatu Batuetara, eta gai bat oso ezberdina, ez daukaran zer ikusirik gerrakin, baina bai gogorra ere bai, deitzen da A 2 metros de ti. Estatu Batuetatik datorren hau pelikula Justin Baldoni zuzendariak egiten du, eta nerabe bi, 17 urteko nerabe bi, erakartzen dira, baina, klaro, gauza zer da, fibrosis kistika daukate, eta orduan kontu zebil behar dira bakteriak eta beraien artean ez kutsatzeko. Orduan, imaginatu arnaz trastorno genetiko hau eukita, ospitalean ezagutzen direnean bian arteko, erakartasun handi hori zelan poliki-poliki joaten den ikusten, gero eta gehiago, bera mutila gainera, oso ezberdinak dira, neska gehiago da maniatika, ordena, dana oso kontrolpean eduki behar du, eta mutila pixka bat azten da, medikazioa, eta esaten, janik ez du nahi hau, oso arriskuan dago, berizpadu egiten. Eta beraien arteko harremana beti 2 metro, eduki behar dituzte. Eta nahi ikutu, nahi jakin, orduan hazen dira pixka bat, horre danak gainditzen eta bere bizitza arriskuan jartzen. Orduan iristen zait gai bat oso potentea, normalean erakartzen diren 2 nerabe eta horrek asko gustatzen dira, baina kasu honetan dago kriston gatazka. Eta orduan iristen zait pelikula bat daukala elkarrizketak oso interesgarriak, sakonak, beraien arteko freskatasuna, kimika asko daukate, nahi baduzu guazen ikustera trailerra. Solo quería presentarme. Soy Will Newman. 2 metros de distancia en todo momento, ya conocéis las normas. Déjame adivinar, ¿eres el típico chico que ignora las normas para sentir que tiene el control? ¿He acertado? No vas mal. ¿Te parece guay? ¿Te lo parece a ti? There's no room in war for feelings. Hola, mundo. Mi capacidad pulmonar ha bajado al 35%. Los que tenemos fibrosis quística no podemos acercarnos a menos de 2 metros porque podríamos acabar pillando las bacterias del otro. Nada nos salvará la vida, Estela. Respiramos aire prestado. No, me niego a pensar eso. ¿Puedo ver tu protocolo? ¿Qué es esto? No te aguanto. Baby, it hits so hard. Vamos a tratarnos juntos para asegurarme de que lo estás cumpliendo. Baby, you left your mark. Siempre buscas la forma de pasar más tiempo conmigo, ¿verdad, Estela? No me digas que para un chico que te gusta, también tiene fibrosis quística. Me gusta verte así. ¿Verme cómo? Optimista. ¿Por qué no metí nada bonito? I will fight. ¿Quién no espera vivir un romance en un hospital? I will fight for you. Eres preciosa y valiente. Ojalá pudiera tocarte. No os acerquéis. Mínimo 2 metros, lo sé. Si coges su infección, ya puedes despedirte de tus pulmones nuevos. No somos chicos normales. No tenemos muchas oportunidades así. Llevo todo este tiempo viviendo para tratarme, en vez de tratarme para poder vivir, y quiero vivir. Yo solo quiero estar contigo. Y no puedo. Después de todo lo que la fibrosis quística me ha robado, ahora seré yo quien le robe algo. Medio metro. Medio metro más cerca. Ikusi duzun bezala, itxura ona dauka, ezta? Itxura ona dauka, eta nik uste dut gainera gaia, fibrosis kistikako gaixotasunari buruz eta jakiteko bai, ondo etorriko dela. Orduan, orain pasatuko gara dokumental batera. Dokumentala bai gustatzen zaigu, ezta? Bai, noski. Gainera hemen Nafarroan, jaialdi potentea daukagu dokumentalana. Orduan, hemen daukagu Haute
Retrato, dokumentala Gaizka Urrestina. Bai. Eta, bueno, haute retrato esaten duen bezala, hautei buruz da, ez? Pasan urtean, 2018an egin zuten kontzertua bere omenaldia, Animo Animal deitzen zana, eta orduan, hortik abiapuntu hartuta, ez? Kontzertu hortik, badoa dokumentala ikusten zerako polifazetikoa dan haute, ez? Ez bakarrik abesten eta kantak egiten, baizik eta margolaria, ez? Zinegilea, poeta, hanbeste gauza, ez? Eta orduan, poliki-poliki, bango gara bera ezagutzen, eta dauka soinu banda oso honaz, agertzen diren guztiak, honek kontzertuan Anabele, Jorge Rodesle, Dani Martin, daude kantak inoiz entzun gabe hautenak, ez? Hauten kantak entzun da daukagu, baina beraien, ez? Ahotzean. Orduan, bueno, nik uste dut pelikula interesgarria dela, batez ere, delako pertsona bat gauza asko egin duena, baina bebai gustago egin behar zaizu pixka bat, ez? Haute, ez? Politika kontuan bebai asko, ez? Beti egon da, ez? Hartuta mistikoa bebai, gauza asko dauka jendeari, ez? Erakusteko. Orduan daukagu aukera ikusteko dokumentala. Ni dokumentala gustatzen zaizkit. Asko ikasten da dokumentalakin eta batzuk segun ze gai, ez? Beti ez tira egiten dizu gehiago, ero ez. Haute daukan kanta adibidez akatzen dira Rosas en el mar, La belleza, Al alba, jende guztiak ezagutzen duena, baina bueno, oso hitz beti sakonak eukitzen ditu honek. Ez, kantetan. Guazen nahi baduzu ikustera, dokumental trailerra, ber. Muy buen dibujante, buenísimo. ¿Es un buenísimo pintor? Pintar, para mí, más que nada, es una terapia. Ha sido un poeta absolutamente excepcional. La humanidad, de nuevo, se divide en dos bloques, en gente hija de puta y gente de puta madre. Hace cine, un cine además muy personal. Unas películas originalísimas y fantásticas. Quería dirigir cine de pequeño y siempre dije, bueno, no me quiero morir sin rodar un largometraje. Yo creo que es el que mejor canta de todos nosotros. Y es uno de esos artistas que es solamente artista, ¿no? Que no llegues a la hora. Si te dijera, amor mío, te temo a la madrugada. Eduardo es un seductor. Le nombraban el hombre más sexy del año. O entre los tres nos organizamos, si puede ser. Y aunque nunca llegue a ser Luis Eduardo como amante. Lo que nos gusta a las mujeres de Eduardo es la sensibilidad, el arte y el sentido del humor, ¿no? With you. Ha marcado mucho y ha marcado a la gente de su generación, a los que vinieron después y a los chiquilines, como yo les llamo, los que llegan ahora, claro que sí. Amar, prefiero amar. Nos sigue haciendo cada día mucha falta. Un acto público de amor, de respeto a un compañero, a un amigo y a un maestro. Bueno, eta orain, bai pasatuko gara pelikula bat, nik uste dut, Palestinatik ez direla heltzen pelikulak normalian, ez da? Gainera daukagun konflikto, gatazka kriston, Israel eta Palestinan artekoarekin, dator pelikula bat hau benetan gertatutakoa, deitzen dena Los informes sobre Sara y Salem, ez? Eta, bueno, Moaia Alaian zuzendariak egin du. Benetan gertatutakoa da hau, gertatzen dena da Jerusalemeko mendebaldean Sara izeneko neska bat dago, judia kafetegi bat daukana, ezkonduta dago militar batekin, eta desleiala izaten da bere senarrari palestino batekin, ekialdean dagoen Jerusalem palestinar batekin, Salemekin, bai, ezkonduta dagoena eta ume baten zain dagoena. Orduan,
Beraien artean, ukitzen duten kriston erakartasuna, desleialak izaten dira, eta hori tapatzeko erabiltzen dituzten trikimailuak eta gauzak, zarak, senarra, eukieran militarra, azten dira txarto pentsatzen, zalemegaitik, terrorismo puntuan dagoela, eta gauzak sartzen beste gatazka batean. Orduan, beraiek bere burua, joaten dira, bizkai bat, eskutatzen hori ez erakusteko, baina sartzen dira, oraindik arazo handiagoan, Arazo handiagoan, ze hor sartzen da politika, sartzen da, terrorismo puntua, edo orduan, Israeleko militarrak eta pentsatzen dute dagoela sartuta, zerbait nahi duela egin, eta esan behar dut egia, ez dut esan behar, bueno, hor dago pelikula, Nik uste dudala, Rotterdamen jaialdian egon zen, eta gaia iristen zait dela oso, Gordina. Gordina eta orain momentuan harrapatzekoa, ezta? Niri iristen zait jendeak ikusi beharko lukela, asko, hor Palestinako pelikula bat izan da gainera, batez ere. Palestinako pelikula izan da, guazen ikusten nahi baduzu trailera. أنا ما سويتش من اللي بيحكوا عنه. נוכל להיפגש הלילה? יש לי עוד משלוח לעשות הלילה. זה בבית לחם, מאחורי גדר. בגדתי לדוד. זה בסדר, דברים קורים. כשהם קורים הם מזכירים לנו מה באמת חשוב ביחסים שלנו. זה היה בחור פלסטיני. اقتحمت قوات الاحتلال عددا من المقرات خلال اجتياح قوات كبيرة من جيش الاحتلال في مدينتي بيت لحم ورام ليلة. ما ايش لك جابر؟ بيسال! מסתבר שאחד האנשים שעצרנו עושה שליחויות לקפה שלך. احكي لي عن المرة. أي مرة؟ اللي شغلت معكم. סלים? נקרא סלים? سليم تذكرت اسمها هلا؟ פשוט בוא לא נעשה את זה יותר ממה שזה, אוקיי? سارة זה רק درينك. חיים לא כאלה מסובכים. هذا الشاب بيشتغل معنا. احنا طلبنا منه يجرها ويجيبها له ويطلع. بيسان أنا آسف. على الخيانة ولا على الكذب؟ ست بسام؟ حسيتي مرة إنه جوزك يشوف نسوان غيرك؟ If you want to clear your conscience, tell the truth. Bueno, ikusten duzun bezala, ematen du pixka bat beldurra, zer gertatzen dagoen hor. Baina posten naiz ekartzea Palestinatik pelikulak, bentsat pixka bat ikusteko bai honek beste ikuspuntu batetik, askotan jendeak hitz egiten du beti, ikuspuntu beti bardinetik ematen du. Eta, bueno, hemen, erromantze badago, desleialtasuna, baina gero ia sartzen gara beste gauzak, beste kontu batzutan bai, ikusteko. Eta orduan, orain guazen beste pelikula batera, Espainiarra bai, sordo bezala, nahi dut esan, eta haute retrato bezala, Litus deitzen dena. Orduan, Litus, zuzendaria Dani de la Orden da, eta hemen aktore asko agertzen dira, Alex García, Belén Cuesta, Marta Nieto, Juin Gutiérrez, eta orduan, Juin Gutiérrezen pertsonaia, beran anaia hilda, bere burua hildu, eta lagunak hanbeste denporan ez dira batu, danak batzen dira, pixka bat hitz egiteko beraien artean, eta pixka bat harremana berreskuratzeko, Eta orduan, protagonista, korala da asko, danak daude batera denpora guztian, baina Juin Gutiérrez da anaia, hildanaren anaia, eta horrek dauka gutun bat
bere anaiak idatzi zuena hil baino lehen. Eta bakoitzari zerbait esaten dio, ez? Eta bakoitza, eta irakurri egin behar du, eta gauza asko hor deskubritzen dira ez dakitenak, eta beraien arteko gauza gertatu direnak, umore baltza dauka. Umore baltza niri irizten zait oso fina eta oso ona, ezta? Hemen dago umore baltza, emozioak ezin aterata daude. Antzerki batean dago oinarrituta, Marta Butxakan antzerki batean, horregaitik lokalizazioa da denbora guztian, leku batean, danak batera, eta batez be da, elkarrizketa oso argiak eta interesgarria, ez akziozko pelikula bat, baizik eta pixka bat buruari emateko, beraien arteko gauzak, saltza, zer agertzen diren hor beraien artean, eta gai bat zentrala, esaten dena hilketa bada, heriotza badago hor, beraien artean lagun bat, joan zaiena bere burua hil zuelako. Orduan, nahi baduzu guazen ikustera, trailerra? ¿Por qué no la anulamos? Y más ahora. Pues porque hace tiempo que no nos vemos, Marcos, y nos vendrá bien a todos. Pepe, hemos venido aquí a hablar de Litus, ¿no? Supuestamente. Me gustaría compartir con vosotros una anécdota que creo que puede ser muy bonita. ¿Puedo? Claro, claro. El día que Litus se suicidó. Venga. Estamos aquí porque Litus me lo pidió. ¿Cómo? Encontré unos sobres con nuestros nombres. Y en el mío me pedía específicamente que nos las enseñara hasta pasado un tiempo. Como los amigos de Peter. ¿Qué es eso? Que se reúnen muchos amigos, cuentan anécdotas. Peter está enfermo, no está muerto. Sería lo mismo si Litus nos hubiera dicho que se iba a suicidar. ¿Has invitado a mi ex? ¿Quién es tu ex? Marco. Te lo digo en latín. Su es mi ex. ¿Puedo pasar? Está echándote yo aquí y fíjate. Escogí este momento, dejé las palabras, disculpa el silencio. Si tú quieres hablar algo con alguien, lo dices en persona. Marco, esa carta es para mí. ¡Marco! Podría haber sido un accidente, Tony. Una persona que está bien no hace lo que él hizo. Con toda naturalidad. No me pude despedir de ti. Te hubiera gustado despedirte de Litus si te hubieran dejado. Y desesperar. Y ahora está muerto. Y no sabemos cómo era, ¿verdad? Pues porque se repitan más momentos como este. Bueno, hor daukagu Litus, beste aukera bat. Eta orain, honek dira ongo aste bukaerako estreinaldiak, datorrenerako daukat aipatzeko bi, bat da Downton Abbey, jendeak ezagutzen du telesaiagaitik. Nik uste dut izan dela telesail bat, Estatu Batuetatik kanpo gehien eduki duen sariak. Emmy, Urrezko Globoak, beste eduki ditu. Eta oso ondo eginda. Orduan, pelikula egitea beti da pixka bat arriskutsua alde batetik, batez ere fan asko daukalako, Baina, bueno, Michael Engelberg honek saiatu da bertako aktore asko bentsat eramaten, Maggie Smith agertzen da bentsat, espada agertzen Maggie Smith ematen du, ez dagoela, Da Crowley familiari buruz, aristokrata familia hau, Inglaterran, eta daude aktore barriak ere bai, Imelda Stanton dago barrio bai, eta orduan, Jorge Bosgarren erregearen gonbidapena daukate, orduan, beraien kreston saltza, danak zelan hasten diren hori prestatzen, eta bitartean jendeak ezagutzen duen pertsonai bakoitzaren kontuak, bitartean ikusten baten gara, jendeak ezagutzen duena Downton Abbey gainera, gustatuko zaio ze jarraitu, egiten du. 3 urte para zen, telesaila amaitu zen, 3 urte egon dira batu gabe elkarrez, eta batu dira hau pelikula egiteko, Downton Abbey. Goazen ikustera trailerra, ikusiko duzue. ¿Has venido a cenar, mamá? Será un buffet. No me he cambiado. Solo debes quitarte el sombrero. Lo dices como si fuera fácil. Quiero que toda la casa resplandezca y deslumbre. El correo acaba de llegar, milord. ¡Cielos! ¿Qué ocurre? El rey y la reina se hospedarán aquí. ¿Qué? Lo que faltaba. ¿Un almuerzo real? ¿Un desfile? ¿Y una cena? Me estoy mareando.
Soy el mayordomo del rey. Nos hemos adelantado a la llegada de sus majestades. El mayordomo real es aterrador. Échense a un lado. Soy el chef de sus majestades. ¡Quiero aceite de oliva ya! Lo que quieres es un sopapo, ya. Necesito su ayuda, Carson. Estaré allí mañana mismo, milady. ¿Puedo ayudarla? Soy la doncella de Lady Bagshaw. Tengo que admitirlo, me gusta. Es una oportunista descarada. Por Dios, eso es absurdo. ¡Ah! No hay necesidad alguna de discutir. Yo nunca discuto, informo. ¿Nosotros no haremos nada? Exacto. No está bien que nos humillen así. Perdón. Queremos defender el honor de Downton. Deberíamos contraatacar. Esto es traición. Tengo la sensación de que puede verme por dentro. Estos últimos días me han hecho pensar. ¿Qué estamos haciendo? ¿Deberíamos seguir adelante? Downton Abbey es el corazón de esta comunidad. Y ustedes hacen que siga latiendo. Ahí llegan. Señor Mosley. Majestades, bienvenidos a Downton Abbey. Oh, ¿puedo ayudarla? Alguien tendrá que hacerlo o no volveré a levantarme. Bueno, erresuma batuetatik, ez? Hor daukagu Downton Abbey, eta estatu batuetatik Brad Pitt daukagu hemen, Ad Asha pelikularekin, espazioko filme bata, James Gray zuzendariarekin, Liv Tyler agertzen da, Tommy Lee Jones, Donald Sutherland, eta espazioari buruz da, ez? Baina gehiago da batez ere intimista puntua, bere evoluzioa ikusten da, zelan joaten den aldatzen, ze ezin du berak transmititu daukan barruan, ze bere aita joan zen espaziora eta ezen bueltatu. Da hori txikitatik dauka sartuta barruan. Naiz eta espazioari buruz hitz egin, gehiago da batez ere bere emozioai, bere pertsonalitatea eta bere zelan joaten den evoluzioa, ez? Hori ikusten dugu zelan, esaten diote misio bat daukala espaziora joateko, eta zelan joaten den poliki-poliki zabaltzen, ez? Pixka bat. Orduan, da pelikula intimista eta hurrengorako jakiteko daukagula bai hau aukera, goazen ikusiko duzu trailerra. ¿En qué piensas? Me dedico a esto por mi padre. Fue un héroe. Dio su vida en aras del conocimiento. Control, ¿habéis visto eso? Es una completa locura. Incendios por doquier, aviones que se estrellan. Lo llaman la oleada. Comandante, tenemos cierta información clasificada. Diga, ¿qué sabe usted del Proyecto Lima? Su objetivo era la búsqueda de vida extraterrestre inteligente. La nave desapareció tras 16 años de misión. ¿Y quién era el comandante? Mi padre, señor. Puede que esto le cause cierta impresión. Su padre estaba experimentando con material de alto secreto que podría poner en peligro nuestro sistema solar y destruir toda forma de vida. Contamos con usted para que descubra qué está pasando. Me preocupas mucho. Te quiero. Vamos a comenzar su examen psicológico. Describa lo mejor que pueda su estado mental y emocional actual. Me siento bien. Listo para dar lo mejor de mí en este trabajo. Mantengo mi firme compromiso de llevar a cabo esta misión hasta el final. Si fuera necesario, estoy dispuesto a destruir todo el proyecto. La Tierra confió en él. Ahora confío
confía en su destino. En mí. Tenemos un trabajo. ¿Estás preparado? Lo estoy. Bueno, eta orain, ja, astebukaera urrengorako pentsatuta daukagunak eta hitz egin behar dugu bai zinemaldia datorrela. Donostiko zinemaldia. Justo azten da irailako 20an eta bukatzen da irailako 28an. Da irailako 20tik 28ra horran beste pilo bat pelikula daude. Baina hemen edukiko dugu aukera ikusteko hor astean, zinemaldian izango den astean, edukiko dugu aukera 27an, astebukaera hortan, ikusteko 2 zinemaldian egongo direnak. Alde batetik daukagu Agur Etxebeste, jendeak ikusiko zuena Aupa Etxebeste, gurekin daukagu lanean Amaia, Agur Etxebesten egon zena, Azer Altuna eta Telmo Esnalena, Ramon Agirre, Elena Irureta, Iban Garat, jarraitzen dute egoten, zuzendariak ere bardinak dira, eta ongoan emakumeak dauka indarrazko pelikulan, ze alkatea, osasunari buruz utzi egin behar du, ezin du alkatea izan herrian, Bergarako hor egon dira grabatzen, eta Elena Irureta epintzen da, alkate bezala, baina zelan eramaten duen gidoia esaten dute oso freskoa daukala. Ikiko dugu aukera zinemaldian ikusteko, bestelan, hemen astebukaeran ikusteko zineetan, eta orduan, zinemaldian hor egongo da, niposten naiz hor. Gainera, Zinemira saria Txepelarari emango diote, eta hor epiniko dute Agur Etxebestez. Txepelaranik ezagutzen dut, ze nire ekoizlea izan zen nire lehengoko film luzean, zigortzailea film luzean, eta posten naiz berari saria ematea, Zinemirakoa, ze pila bat pelikula egin ditu. Hemen Aupa Etxebeste bai, berak parte hartu izan zuen hasieran, Aupa Etxebestekin, eta hor Zinemiran saria ematen diotenean, Agur Etxebeste ikusteko aukera izango dute, eta gero guk, hemen zinean estrenatzen denean, guazen nahi baduzue trailerra ikustea. Zeratik ez emakume bat? Emakume bat? Bada, garaia. Emakumea postu horietan egon gaitezen. Bai. Zein? Ni. Zu? Giroan ahasi egia zegok. Haiek tiro bota baino lehen kabian eskutatu beharko guke. Kabian? Alkatzeza utzi behar dek. Eskerrik asko. Altzazu lasai, Luisa. Zuk ez ez egin behar. Ez da, gure kompetentzia. Eta zein kompetentzia daba? Martinera. Martin! Bai! Gauzak dauden bezala jarraitzea nahi diagun besterik ez. Zer nahi duzuk? Venezuela bezala bukatzea? Hemen ez gaitu inok ikusten baitea. Kendu arropa. Earki aldatu zen bizitza patizio. Lehen emazta egiten zuena, guainik egin behar. Eta beak egiten ziena, Andreak? Zite zu hemen. Zurekin utzi behar ditut. Nerekin? Dios! Ea noiz ikasten dezuen gizonek, emakumeen erabakinak errespetatzen. Patricio Zuetzea inor. Maria Luisa delkate. Ez ditula berriz ikusi. Puntakume horiek. Agur, Etxebeste. Zer gertatzea! Hemendik aurrea, gauzak nire modura ingoia. Barregarria ematen du, ez? Entzat barre egiteko, ez? Euskeraz egin den pelikula jende gehienetako bat da, gero handian bebe jende asko joan da ikustera, baina Aupa Etxebeste ikizuen kriston arrakazta, euskerazko pelikula batean. Eta gero, bebai, zinemaldian eukiko dugu aukera ikusteko Alejandro Amenabarren, azkenean beste denpora egon da pelikula bat egin gabe, eta aukera eukiko dugu ikusteko Mientras dure la guerra,
Eta pixka bat, jende asko hasi da esaten, pixka bat sartu dela politika kontuan, eta bueno, hasi dira esaten, gorria dela, ez dakize, bueno, dakizu ez, pixka bat jende azten dagoelako hau esaten, hori bai eukiko dugun aukera ikusteko hemen astebukaeran, 27ko astebukaeran, mientras dura la guerra, gerrari buruz, Miguel de Unamunoren pertsonaia Karra Alejaldeke egiten du, Eduard Fernández berai hartzen da, niri hemen abar asko gustatzen zaizelan zuzentzen duen, eta gero musika bai berak egiten du, gidoia, bueno, da pixka bat danetarik egiten du. Polifacético. Bai, ez da? Ez que, zuzendu, gidoia egin, musika egin, danetarik egiten du, eta gainera, beti ematen dio, ez dakit, iristen zait oso hunkigarria egiten duela beti, normalean, itxura ona dauka, pelikulak. Karra Alejalde, Miguel de Unamunona egiten, ez dakit ikusiko dugu, nahi baduzu guazen ikustera, trailerra. ¡Atención! Hoy, 19 de julio de 1936, queda declarado el estado de guerra en Salamanca y con ayuda de Dios, en toda España. He aquí al escritor más grande de España, don Miguel de Unamuno. Yo no he traicionado a la República me ha traicionado a mí. A estos alemanes hay que seguir exprimiéndolos, como limones. Hay 1000 hombres muertos ahí dentro. La guerra durará años. Para limpiar esto, hacen falta años. ¿Yo qué puedo hacer? Tienes que denunciar esta masacre al mundo. Yo no voy a pasar a la historia como un Judas. España necesita héroes. ¡Viva la muerte! ¿Qué te he dicho? Usted tiene las manos tan manchadas de sangre como ellos. Hoy podría ser el día más importante de mi vida. Baje usted a la tierra de una vez. Esto es fascismo, igual que en Italia y en Alemania. En esta república no he visto más que revancha, odio y resentimiento. Ustedes los intelectuales me hacen mucha gracia. Siempre intentando cambiar el mundo. Vencer no es convencer. Conquistar no es convertir. Venceréis porque tenéis fuerza bruta de sobra, pero no convenceréis porque para convencer hay que persuadir. ¡España! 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 Este es el templo de la inteligencia. ¡Mi templo! Eta, bueno, gero daukagu Premio Donostia Penelope Cruzeri emango diote, Donald Sutherland, Costa Gabras, Penelope Cruz bere pelikula Olivera Sayaseko egin duena bai emango dute, Neil Jordan da epaimaikeko lehendakaria, hor bai Barbara Leni dago eta beste asko, eta Belodromoan Letizia Doleraren egin duen telesaia 8 kapitulokoa bai emango dute bertan, eta La Trinchera Infinita bai Moriartyna, ez? Bai hor egongo da zinemaldian, eta gero, bueno, hanbeste aktorea, hanbeste aktorea eta aktriz egongo dira, Javier Bardem, Sam Neill, Tita Casta, Ricardo Darín, Gael García, Kristen Stewart, Tim Roth, bueno, pila bat pasatuko dira zinemalditik, orduan, jendeak. Hor zehar nahi badu, joan pixka bat ikustera, aukera gertuan daukagu, zinemaldia datorriata. Prest egon behar gara. Hori da bai. Orduan aukera asko daukazu, batik gustatu zaizu horrela pelikularen bat zuri? Igual Sordorena... Sordorena, ez da? Bai. Gelditu zait igual pentsatzea, ager nola jokatzen duen soinuarekin, irudiarekin ere. Bai, ez? Eta niri adibidez Palestinako gaia hori bai irizti zait. Bueno, eta fibrosis kistikoarena bai, aukera asko daukagu bentsat. Eta gero jendeak nahi badu zinemaldira joan, bai, ez? Eta bestelan zain egon hemen, egongo dira bai eta laster etorriko dirata. Bai. Bueno, horrek dira, gaurko estreinaldiak eta datozenak. Arantza, mi esker estreinaldi buruz egiteagatik, espero dugu jendea ere
atento egotea estrenaldiak noiz etorriko diren, eta, bueno, zinemaldia hortxe dago, sarrerari gelditzen den edo joteko aukera. Bai, segituan amaitzen dira, 15ean azten dira, irailaren 15ean azten dira saltzen, eta segiduan bonoak azten dira, bueno, adi egon behar gara, pixka bat harin espabilatzeko. Bai, ikusiko dugu. Oso ondo, bueno, hurrengo arte. Berdin. Agur. Hau izan da guztia gaurkoz, mila esker hor egoteagatik. Oraingoan, utziko zaituztego Zizur Nagusiko jaien hasieran, 2018an jaio berri eman dieten zati banaketako irudiekin, eta espero dugu asteburu oso ona pasatzea. Mila esker eta astelehen arte.